Gaur Zukal Herrianen bi gonbidatu izango ditugu eta arpa jotzen dute. Ez, arpa hori ez, bestelako arpat 15 egunean behin jotzen dute. Ez, arpa hori, beste erabatea esango izuet, adarra jotzen dute. Ai, ama, adar hori ez, hobeto, oaintxe ezagutuko dituzue, eta ikusiko zue, ze jotzen duten. Gaixo lagunok, eguerdion, eta ongi etorri Mirari, eta Idoia, hementxe, bi arpa jole, ez da? Ikerarri. Ez tezu, ekarri arpa geho, ze musika pixkatin beharko dugu, ze? Musikatik ez dakau, Bestetik daukau. Beste arpa klase bat dugu. Beste arpa klase hoi, eta zin da beste arpa klase hoi? Humoretik iten dana, ez da? Zirikatzetik iten dana, hortik altzu badakizu. Gehien gustatzen zaiguna, ez da? Oida. Ona. Bueno, ingo deuna da, nola ez, ondo pasa, sukaldatu bai, sukaldian gaina bilok emene ondakoa zeate, eta esku fina dakazu, Ni batez ere. Mingaina ezin hobia, eta eskua fina. Mingaina zorrotza. Zorrotza, baitare labana bezala. Bueno, esan deuna, ondo pasako deu, eta podcast berri batekin zatozte, ez da? Bai, adaxe gatoz. Eta horren arira biliko gea. Adi laguna, saio, bikaina atorreta. Eta humoretsua. Bueno, lagunak, eta bikotek gaurko errezeta izango oliasko prejitu bat. Baina oliasko prejitu berezia ingo deu. Zeatikan, ingo deu hogita arteko bat. Hemen dakau briotxo gila, ingo deu gurinetan pasa, eta kurruskari utziko deu. Eta sartuko jau barruan oliasko bat, baina oso berezia, ikusiko zu. Ingo deuna da, ezurrak endu, azalak endu, laukitxotanin, eta hemen dakau legamia eta azukre beltza, eta utziko deu bertan ondutzen, pixkat. Pixkat onduta da honian, gero hemen dazkau binazketa. Bat izango gala irinan funtzio ingo una, baina izango irin bat aberastuta, harto irinakin, baratzuri hautzakin, tipula hautzakin, pipermina hautza eta pipermina. Eta ingo deuna da, hau dena nahaztu, eta gero beste alde batetik, baitare nahaztuko dugu. Arrautza, hemen dakau siratxaola da pasta pikante bat, dakau whiskya eta esnia. Elkartuko deu danare bai, orduan, behin onduta da honian oliaskua, pasako deu irinontatikan, gero pasako deu bertatikan, hau oso likidotxo gelditzen bada, hemengo irin pixka botako jau nazketa horrena, hola, tempura antzeko bat lortzeko. Eta gero ingo deuna da, oliasko hori, behin onduta da honian, hemendik da hemendik pasa, prejitu ingo deu. Eta hori erabiliko deu, gure ogitarteko barruan sartzeko. Ados, baina lagungarri bi gauza ingozkio bat, maionesa behar bat, ogitan emateko eta hola xamurra gelditzeko, maionesa hori ingo deu baratzuria, tipulina darra, limoia eta arrautzakin nola ez, gatza eta olio botako jau, eta behin maionesa pres dakaunian, botako jau sesamo pixkat barruan. Eta gero, opiltxo batzuk ingo ditugu lagungarri bezala, izango ala gazta, raiatuta, zuringokin naztuko deu, eta ingo ditugu prejitu, orduan hamburguesan onduan, gazta berezi horiek jarriko ditugu lagungarri bezala. Bueno, mingaina ondo, labana ondo. Zukaldatzen? Gaizki. Ezin zene lagunduko izuritzen oliaskua. Oi, Mirari, ni beirari. Nik ezakit oliaskoa txuritzen. Bilon artean, ni bat ingo eta zu bestia. Ikusi eta ikasi. Ni botillera bezala. Bale, eta zu botillera. Zuri lana jarriko izkizute bai. Bai, betu, errezingo zu. Bai, ze, bokaino bat iteko lan asko izotean, ez da? Bai, gora etortzek ez gila esan oliaskua prejiuta nahiko izango zan baino. Nondik hasi den, handik eta Ezin bukau, Ezin bukau. Bueno, ingozuna da, betu, gazta hoi, ingozuna da, erdibitu, azalak endu, eta raiatuta bertara bota. Eta gero ingozu, zuringoa gorringotikan banatu eta zuringokin naztuko zu. Bueno, Iker. Hor jakilegi. Kontuz, Advance dala hori, Vale, advance. Oliaskoena erretxio dela. Bueno, oliaskona betu zerreza. Ezurretikan jungo gea. Ezurretikan jungo gea. Hemen bai ezurran bukaraino iritsiko gea.
Eta gero hasiko gea ezur hori kentzen, bale? Vale. Lasai. Ez du presikan, bezala laundu Bai, zu gero. bestela. Garrantzitsuna, bihatzik ez moztu, bale, bikote? Bai, oida, ni launtza birbet bestela esango izuet, Bueno, behintzat ez du 200 pertsonentzat bazkaria prestatu behar. Ez, Horrek lasaitzea ez, guinurontzat. Eskerra zeni, bezala. Ezin hobe. Bueno, podcasta, arpa jotzen. Bai. Ez dizu arpaikan eamaten? Ez? Ez, Gugarra ez? gainien da Gainean. meseria esatea. Oida. Guk zeuia. Onda. Guk berez daukau. Arpa joliak zeatez, Ba, oso, ala da. beti ala anik. da. Bai. Eta adibes, arpa jotzeko, bertan, zenei jotzen diozue arpa, no? Ez dakik, gizartiai, o gonbidatu badakazue, o norbait eta zitzen zuen, nondik noa Ni dikoa historia. konzentratuta nota, segi. Nire bai, Bai, nahiko eh? lan badugu. Nik uste lanian jarri gaituztela isilik egoteko. Ez. Baina, bueno. Gelditu zaitezte Bai. itzein berbazu, ez? Guk ez deuna isilik egotia hemen Bueno, guk denbora asko pasatzen dugu elkarrekin, eta asko hitz egiten dugu, eta bueno, hortikan, beti podcast bat iteko ideia, Bai. eta konturatu ginen guria etzela podcasta, baizik eta podcasta dela. Postkasta, zer nolatan hori, post? Ba, gu humoret... Postu iten dezuela bai, jendia. Oida, humoria oida. eta Onda, laitasuna, onda, eta onda. goza, zabaltzen Bai. dugulako. Eta gaina podcast ezati oso zaila Oso zaila dalako. da. Bai, Hori nire ez da eta hilatzen, Oire, bai. ez dakit Podcast nobelatean. zera eta podcasta, ba, errexagoa Errexagoa da, da, asko eta ze. orduan, ba... Bai, eta hori da, mirarik esan duna, ez da? Mirari eta bilo 5 urte damakizkiu binaka bakarrizketak iten. Vale. Binakako bakarrizketak, hau da, Vale. bilo egiten ditugu, baina bakoitzak bere... Eta, klaro, ba, kilometro asko ze beha txoferra iteu, beti. Vale. Beha txoferra da. Eta orduan beti esate genuen, Jesus, esaten dituguna bakarrizketat aparte, bakaro, egunerokotasunak ere, ba, beti zerbait esateko, ez da? Gu isilik ez geha, oten, ez da? Eta esan genuen, hausetan emango bagenu programa batea eta parrein gauza txiki hori eta eguneroko gauza, egun, Menos es más, esatean. hori da, ezta? eta pentsatu genuen da, bira, idea bota genuen, ETB-ra, Bai. esan genuen, bueno, ite malin badeu, haundira jungo gea. Noski baiet, noski ETB-ra baiet. jungo gea, eta... Vale. Eta alaxe, baietz esan ziguten inkotzienteki, hau ere Bai, zein gotzuen da, zein bertzuen. Eta gero bizati dazka, ez da, Bai. mirari? Ba, saioak egituratzen dugu bizatitan, baino gai baten bueltan. Vale. Eta, ba, demagun, sukaldaritzai buruz itzeingo bagenu, ba, lehenengo zatian, ba, itzeingo genuke humoretik beti ere, Idoia eta biok, ba, sukaldaritzai buruz pentsatzen duguna, Bururatzen zaigun momentu, Hoi da. osea, Momentuan edozer atatzen, gauzeta. gidoi gabe altzoazte, gidoi gabe. Gidoi minimo bat zerbait badauka. Zeo bakazu, bai. Bai, heldu leku batzuk euki berdia. Bai, ez bai, dela- txintxilikaz galditzeko. Bai, baina ez zaigu pasatzen isilik gelditze ganik edo Ez da, txurin bai. edo gelditze ganik, Hori ez zaigu Askotan pasatzen. igual saioa bukatu eta gidoiko Hori zerbait. da, hori da, bai, hori da, eta hori da baina, bueno. politxena, ze, karo, mirarita bilok, ezautzen gea hainbeste, zera nahi dut, umore biskileak, orduan, Bai. eta gero ordu asko eta launa gea gaina, orduan. Begira eske- batekin ja esate bai, zuetana, hori ezta? da, Bai, bai. hori da, eta argi geneukan guk ondo pasaber genula, lehenbizi guk pasaber genula ondo. Bai, Eta agia gero esan- hori transmititzeko pixka bat, ez Dudi da? gabe, dudi Eta- gabe. Eta, bai. eta gero programan bigarren zatian, ba, gonbidatzen dugu Ke ondo. pertsona bat, ba, horrei buruz. Bai, sukaldaritzan hitz izango egiteko. zan, ba, sukaldari bat jungo zan, hortaz Edo itzeitea. ez, O ez da zer ikusika. Ez, hori da, Vale. iten deu randomki, Vale. hau da, Bai. bat aukeratzen deu, esate deu, honi deituko jo, etorri Hori da. jabaka, eta ze Vale. pixka bat prestatuta egon behar du, Vale. Hemen bezala, edozertara. mingaina hona eukitzia, Hori eta da. venga, ez da? Hori da. Ba, adibidez, Joseba gonbidatuko bagenu, Hori. zeri buruz. Baina, hola, bote prontuan, kotxe talerrai buruz. Hori da, por Kotxe ejemplo, vale, kotxe vale, talerretan ondo, iteu ondo. bia pasatzia. Iteu bia pasatzia, Hori, vale. adibidez. Ze tensio sortzen da momentu hortan. Hori da. No Egia pasatzen da. zu okerrot. Kotxia dardarka jartzean iana, esatezu, bai, ama gurpila, teako Hori zailo, da. gertatuko Nik iteu zailo. beno, kerro pasatzet igual ginekologoa baino, Bai, kontuz, ojo, kriston tensioa da, Bizi horre, ginekologoan ez dakit, Bai, baina ez zait horregatik, bai, tokatu. Baina ez zait tokatu. Bai, Ondo. orduan, pixka, gonbidatua jolas horretan sartu behar dute, ez da? Pixka bat, ba, ez dakit ez zertara, pixkat esaten dio, gutxi gara bera honetaz itzeingo deu. Eta zu, atera nahi ezun bezala. Eta hori da, politia, hau da, ateatzen ditugu konfort gunetik jendia baita ere. Hori ona Hau da, da. zuri, ba, sukaldaritzaz ez genizuke galdituko. Claro, Eta claro. galdituko genizu, ba, galdera pixka bat xelebriak ingo genizkizuke. Ona, ona. Bai, Eta, adibidez bueno, bat- ze jende pasada adibidez, zenbat zuazte, zenbat saio Bai. zuazte ja, Bueno, neskeo. guk kontratua sortziko Zortzi dira, saiago. Vale. ezta? Eta pixka bat, aurren hasi ginean, bueno, pixka fuerte hasi nahi genuen, eta jendia pixka bat gure tonu bat hartzeko, eta gai hartu genuen irriparra. Edo, Irriparra. parre itea, ezta? Vale, Ze vale. gauza ona. Eta hortako bai lotutako gonbidapotu bat ekarri Bai. genuen. Segurura joteko. Zein Zeintzara. izan zan? Ba, Bea Gizabal, Jo, osatzen humore naiz, gilea, klauna, Vale. eta, bueno, ba, beakin hitzen genuen, ba, humorei buruz, parre egiteei buruz, eta...
Eta oso ongi pasa dugu. Saio guztitan, Bai, saio guztitan primera pasatzen dugu. Gero adibidez, beste bat... Sortira pasadia, o zenbate garrenan zoazte, o nola dijo a historia? Bueno, bat ja batzu botatugu, ez da? Bai, Dozen erdin bat edo... Sarean zintzilik daude, eta gero podcastak duten abantaila da bakoitzak. Beti txintxilika Hoi da, daudera, eta ez edozein momentutan. Eta esan dezu ETV, osea, nun daude txintxilika, nun topatuko ditugu? EITB podcasten dago, eta gero, Spotify, iVoox, hau da, plataformak guztitan, guztitara iristen geha, eta egitea esan, politia, a ber, ze mirari hor, mire, hau gustatzen aizaitez pentsa, un saldantzako organikoako. Ze, maten nahi aniz botella eman, eta jaxikon, errik, hola, ez. Hemen ningo izutena da betu, azalak endu bihar dio. Orduan, azalak entzeko, erra zingo deu. Hemen hartuko dugu izkina hau, hemen sartuko dugu azpin, eta hola xejungo naiz. Beti, labana dantzan, zuen mingaina bezala. Areaka, dantzak, bai, bestela iesten bada, mostingo, ordu nola iten deu, gaia dakau hemen gutxura era. Nazu koipea pixkak endu, eta azala ure bai, organikoa gotako dugu, bale? Bakizu, kozinatzekin mirarik badaka hor zea bat, eta guke bai, Ola, kozinatzia eta sukaldaturen borroka hori, ezan, mirari. Hitz joku hori, egia esan, nola, kontatu zure. Beti, ni hemen esaten nun sukaldatu. Eta jendiak herrian, baina zu, esan behar nun, kozinatu. Eta gero esate ziren herrian da, zumeian da zautan, gu beti sukaldea esaten dugu, sukaldatu dugu sukaldian. Ez omen da ondo esan da. Baina, jendia bronka botatzei kozinatu esatetelako. Kaletina bronka botatzei. Bai. Euskaltza indiak ala daka, eta jendia zein da gure zea, esan jesu mirari, ondo dago esan da. Baina igual sukaldatu sartu inbiarko gendun euskaltza india, ez da? Ez gu horren kontra gehazi. A ber, kontau zeratekan, kontau. Iritsiko da puntua, Bai, iritsiko da. Nei, pertsonalki, manazka ondila eman izan diate, sukaldatu esan izan duen. Ez no batzu bezala, bai, zengo deu. Bale, barkatu, eskerrik asko. Baina, ikusi nun baitare, nire inguruan joztak gehiago ziela, eta lagunak eduki nahi banitu. Eta bakarrik aizinak gelditzen. Ongi moldatu nahi banu behintzat, onartu beharko nula. Bai, gu bestela esate du sukaldian atxu. Bai, ojateko hain. Ojateko hain, prestatu, edo, bueno, badaude beste, hau da, euskera oso aberatxa da. Baina guk sukaldari izan da, guk beti izan dugu sukaldatzean ijoa. Bai, bueno, zeratik handau gaizki izan da, hor badaka zerbait, no? Baina, ezakit. Ez dago, hoi euskaltzen dira trabeska sartuko zitzaion itzai, ni bezala izango da... Zein izan zen lehenengo esantzuna? Desgraziatu. Ez dakit zein izango za, baino... Bai, baina, bueno. Ez dakit. Pazengo jogu, bestez... Borroka galdu badala badakigu, baina gu kozinatzen jarraituko dugu, edo sukaldian aitzen haituko. Nik kozinatzen hondik ez dituz ondo zonatzen, baina kozinatzen zango dugu. Eta zertatzen. Bueno, eta adidez, gai horiek jorratu duzen aurrenengoan humoria intzen duten. Zer gai gehiago jorratu duzen? Kuadrillak. Gai potentia, ez da? Bai. Instituzio oso bat, hemen. Hemen kuadrillakoa zea, etxea, nungoa zea, zu berandu etorri zea, nivela daude, ez da? Nik bi kuadrilla itxut. Kuadrillatik ate aldatik. Bi balin badazkazu, igual ez da kasu. Claro, hor gauza asko planteatzeia, Ateatzia badago, bota inberdizue. Claro, es que hoi da, ez da WhatsAppeko taldetik bezala ateatzia, da, nola itezu. Eta gero, zure kuadrilla ez den beste kuadrilla batekin planein badezu. Kristona da tostia. Edo beste, kuadrillako botia zeinek emateu. Hoi da, beti berdina da. Estan, zeiten da. Beti berdinak, ez du nagartzen, ez da? Hoi da. Kristan zea da. Bueno, gaiak ikuste genuen, ematen zula pixka bat jokua, eta bereziki, euskaldunokin ere lotzen zala, eta esan genuen, bueno, hoietaz ere, hitze ingo dut, horretarako ekarri genuen Jose Rojas, bera dala Tokiko komunikabideen komunikazio arduraduna, gure laguna baita ere, eta, baita ere, da, alako katxondo bat esaten da, esan, honek ondo oseatuko duta. Eta egile zen oso ondo, baina gai gehiore karritugu, ez da? Aitzakiak, adibidez. Aitzakiak. Aitzakiak beti, ez da? Bai, gertatu zitzaigun lehenengo bi gonbidatuak, gure hasierako lehenengo bi gonbidatuak, kasualiadez gaixotu itzela. Gaixotu? Aitzakia. Aitzakia den. Aitzakia den. Eta esan genuen, bueno, pues guazen horri buruze itzeitea. Denak jarri zain, txakurrak txeko lana jandizkit. Edo honez etortzeko bate, baino gehiago igual aitzakilere jarri.
sartzeu. Ez que aitzakila... Kontuz, une oro dago, ez da? Gure gizartian, ez da? Bai. O gaur ez kirolain honegatik, o gaur ez naiz azaldu argatik. Oida, gero zure buruei... Aitzakila beti gaina besten kulpa izatea, ez da? Bai, oida, zure buruei esate jozu, aitzakila, izango zu, beste erabate baino, gezurra esatia da zure buruei. Gezurra. Hori hola da, Bazen, orduan, bueno, beste gai bat ere izan da, bueno, sexuare sartu, bai, no, esan genon, bai, hau oso... Hau universala da, eta holandu inberda, baina beste perspektiba batetik gan. Sexologiatik eta eseatik, ez txorakeritik gan. Pizika bat hortikan, eta hortako, bueno, gombidatu... Eta adibidez, gaur egun esaten dana beti, humoretikan, segun zerrekin izindala, arituta eta gize, zuen ustez, gauza batzuk ezin dia humorean sartu? Hombre, ezin dia gauza praktikoagatik, adibidez, programak atzen dizutelako. Orduan ezin da, eske hori da, hori bat da, gero legalki ere mugak badaude. Alda, no? Hori da, ni banekan, aita lagun bat izan zuen. Hemen esan dugu que no, que está prohibido fumar, pero... Se puede. Hori da pixka bat, gero... Pixka bat nik usan dut kontzientzia eukitzia, ez da? Hau da, gu humori iten dezunien baita ere jakin behar dezun nundikan aizean iten, eta zen iten aizean baita ere. Ez da berdina zumen telebista programatik, eta aztia, ez da, imaginatu, emakumeekin sartzen, ez da? Hartzen izaten, beti da norbait oso gaizkiren txiko una, ez da? Printzipio historikoki zu baino egoera okerrago batian daun jendiakin sartzia, hoi abusatzea da. Humoria izango da, baina iseka da baita ere. Nun jakin berda den boguzin nundikan izan da zertarako. Hori da, hor da otruka, denetatik indatxeke. Behin sartuta zaudenian obein murgiltze zean, ja beste historia bada, ez da? Ez da berdineni mirarikin iten detena, humore gaiztogua dala bilo bakarri gaudenean, edo hemen telebizan aurrean egiten duguna. Eski, hori ikasteko da. Guain erreportai batea jungo da, baina gero gaiztuago nahi zaituztet ikusi, bale? Bueno, hemen indeuna da, betu, gazta horrei oso dora. Nahikoa da kasu horrekin, bai. Horrei zuringo goteko jau, eta gero prejitu ingo dugu. Hemen jarri deuna da, legamiakin eta azukrekin ondutzen gure oliaskua. Eta bitartean izan dugun bezala, erreportai bat ikustea jungo gea. Eta noa jungo gea? Balea tabernara. Eta ikusiko zuen, beste ogitarteko bat niguen, kistona. Oazen ikustea. Kaixo Joseba, Eneritz Gabi eta Sofia gara, Errenteriako Balea Tabernan gaude, zatoz gurekin ezagutzera. Balea Taberna 2020an zabaldu zen eta Gabi dago honen atzean. Dekorazioari dagokionez dena itxaso moduan dago antolatuta. Eta gero ikusten duzuen bezala, rockaren diskak ere baditugu, asko, egian esan da, roka hemen piso handia dakalako. Gure eskaintza gastronomikoa informala da, denetatik daukagu hamburguesa, sandwichak, bokatak, entzaladak, erratziak, baina dena oso ona dago. Jendeari asko gustatzen zaizkio hamburguesa balea izeneko bat, bokatak ere bai, eta erratziotik patatak hiru saltza asko ateratzen dira. Aurkezpena eginda joango gara gure ogitarteko izarretako bat egitera, 5. ia gustatzen zaizuen. Hemen gaude gure sukaldariarekin, Kristian deitzen da, eta Sofialen esan duen bezala, gaur 5 bokata egingo dugu. Hauek dira gure osagaiak. Oilasko paparra, pankoa gure oilasko kurruskaria egiteko, txedar gazta, letxuga, tomatea, maionesa eta nola ez gure ogia. Hasteko gure ogia labean sartuko dugu pizkat txigortzeko. Gero oilasko paparra pankoarekin nahaztuko dugu eta frigigailuan sartuko dugu gorritu arte. Hemen erabiltzen ditugun produktuak dena kalitatezkoak dira, hemen bertan erosten ditugu, herriko dendetan, haragitegian, frutategian, beti zaiatzen gara denboraldikoak izatea. Badaukagu dena prest eta gure ogitartekoa egiten hasiko gara. Gero, txedar gazta hartuko dugu eta sopletearekin urtuko dugu. Eta gure bokata jateko prest dago. Joseba, hau da gure proposamena, gustokoa izatea espero dugu, eta hemen gaude zure zain, Balea Tabernan. Agur!
Ona, kuadrilla, ona, eharra hogitarteko egin Bai, duena, bai, eh? bai. Jope, Bai, bai. Bueno, saiatuko gara hoi ainako egiten, ez da? Bai, bueno, Noski, hortan noski. saiatu behar dugu. Noski, Bai, noski. horte etorri gara. Adi laguna guriakine bai, eh? Bueno, bagoaz, mil esker zuenagatikan. Bueno, hemen txe, inbiar deuna da, behitu, ja hoi asko dakau, ondo, zurituta, ezurrak enduta, eta ondutzen, oso ondo. Labana earki moitzezu. Eta horrin behar deuna da, Bai, zuringua bota. Zuringoa botako jo. Ordun, ingo izutena da, behitu. Zenbat arrauz dazkau, borre, Bat, ja, aurreneko bat, anatatzen zaiten, eh? Bat, gero beste bate bak, atemen, Borra, da mende bak, hiru beste ikusten bat. jut eta Vale, bazkare. hiru aukera askazu, ondo abila ibilizea. Ondo, vale. Eta Ondo, eh? zula onduko jazu nahi nasketa txoi egiten, vale? Ordu, hemen oso erraz. Ingo deuna da, nastu esnia, whisky jakin, hemen siratxa saltzakin, eta rauta osua. Vale? Vale, osoikan, Emango izut vale. osoikan, bai. Vale. Eta bitu, hor, gorringua, aprotxatu ingo Bai. eta bota honea ere bai. Vale, txue Venga, pixka bi gorringo txikundu. kestio kaltik ingo. Txukundu inbeteta hor. Vale, txungundu. Ai, pixka txikindu zaite, baina kenduko Ez da jot, kuidukan, lasai. ez da kuidukan, Hala, venga. lasai. Dana, hori hemen organiko aspira bota hemen bera, eta listo. Bai, hemen dakau? Bai, Vale. hortxe dakazue. Bai. Eta ni jungo naizena da, adibidez, beitu, lusok erraue mosten eta txukun jartzen. Bai. Bueno, taldi berian, luze eta motz martxan jarraitzen du, Bai, edo alde bai, batea utzi bai. dezu, edo nola dijo historia? Ez. Oindikan Oendik Euskal Herrin herri asko gelditzen dira, eta turnea... Vale, hori bai herri jute zate, Bai, ez da? Ez bai. da leku finko bat. Ez, hori da, eta hori Vale, da. eta zertan da zehazki, luze eta motzek? Ba, binakako barkarrizketa, ez da? Vale. Esplikatu zu birari, ni oendik Zer? gorringo eri Ez zoiteta, da- hemen da. Hemen Bota, bota barroa! Bietzakin deo, Ba, atzamarrakin ingo, ez da? Baina naztu, ez da Bai, nire konturatuko, igual du, bai, ja, tanto venga, bategatik ba. ez da kuido ikan, Venga, ba. lasai. Bueno, luze domotz da gure bigarren bakarrizketa saioa, 2020 udazkeneko, udazkenean hasi ginen, eta, bueno, pixka bat horre bai, bakean dagoena bakean utziko filosofia jarraituz, bakarrizketak egiten ditugu, txandaka, humorez, ordu eta pikoko saioa da, Vale. eta hortxe gabiltza, Bai, herriz eta batez ere, hola, orokorrien esaten digutena, emakume kontutaz. Hoi da. Hola, emakume kontutaz. Ze kontua, adibidez, emakume kontuak, a ber, kontatu nahi pixkat, a ber, eguneratzen nahi zen. Ai, nik zea bierden nastutzeko... Zer, Vale, ah, goiaratxo telenovela. bat. Zerbait... Emango zu, goiara eta Txardexka. sardezka, eta hor bolatxuak inbiar dituzu gero. Bai. Vale, baitu, hori da, Zer honekin nolakoak, a naztu. ber, Bai. Holaxe, a ber noaino gelditzean. Eta gero, hartu bolatxo Bai, txikiak, pixkat hartu. perjitu ingoitugu gero. Hola. Holaxe hartu, Bai, eta- eta hemen txeutzi. Vale, Vale. bolatxuakin bikain, Vale. da listo. Primeran. Vale, eta hori hobeto harrapatzeko mingainatxo bat Bai. utziko dizut. Hoi da. Gaitu, hoi. tori. Hau listo, hau listo. Eta bago atxigritxa. Hori bai, gio esan deu tempura antzeko bat ingo deula. Gio irina hauen astuko ditugu eta pixka botako jau ja gorputza hartzeko, bale? Vale. Konforme. Gaiak egin Bueno, ez bai. hoi da, gaietaz Bai, da. eginean. Ba, adibidez, azten geha, zeakin, ginekologoko Ginekologoa, bisitarekin. hoi da. Vale? Adibidez, zema sufritze deun horrekin. Bai, hor kanpaina bat jarri dugu martxan, eta Bai. da, bueno, sortzen digun estresagatik, astebete jai Jai hartu eskatzen behar dugu. Ah, bai, eh? Bai, Vale. bai, bai, bai. Ze oso estresantia da. Hola da, eta kontatze deu, ba... Segatik handa egin estresantia. Ui! Ikuste etorre berko Ba, zu. claro, Konta, claro, konta. zu nahi zu de gratis hemen nahi. Kontau pixka, kontau pixka. Kobratu txatu. Bai, Bai, Vale, hombre. vale, vale. Adibidez, bakarrikan, kamile hortan eseritzeagatik pasatzen dituguna, komerik, Bai, gorrik bai, ikusten bai, ditugu. bai. Eta hor, gertatzen dena da... Bai, larru gorritan jarri berzea Bai, gainera, bai, areagun. Bueno, bata bat jartzei gute. Bata bat, jartzen bai, du, baina eh? azpin batez. Bai, hoi da, baina... Gio lau hanketan jarri. Claro, gio jartzei zuen, hor estribo bezala atatzen Bai, ba. dira, tesat dizu, ala, hanka zabalduta jarri zatez hor. Bai. Tesat dizu gaina, ez jarri zatez komodo. A ver, zer dau? Komodo. Zer dau? Eta Bai. zu hor, bueno, arnaz estua dakazula, urduri zaudela. Baten bateongo akomodo bai, ez da? Ez? Hoi galdetu ezeñi. Bai, ez, Ta, ez eka- da? Hoi da zuetzealako sila Oi, hortan. nota etxe. que Bai, sí, joder, yo te nire decía, esaten, sí, bai, sí. batzuko Oi. egoten dira, ondartza Joseba, gola eta bai, beste bai, gola bai. eta... Norbait topatzen mazu, ekartzazu. Hoi da. Bai, ez da, Bai. ja. Horrek ordu beteako Bai, ja minutei dentistan emango du. komodo Bai. dio, ez zela. Bai, ba, hau okerro, guain dikan. Okerro, okerro, Hau okerro. anestesi ere ez dizu ematen. Kontuz. Osea, que, kontuz hori, Ai, eh? ama. Hor, Bai. izaten da, ez, hoi kontatzen dugunean, emakume guztiek parre batea egiten. Bai. Bai. Eta oso Identifikatu. nabarmena da identifikazio maila hoi. Bai. Gio tokatzen da gaztetxuak inoiz juneztienak neska gazte horiek behiratzia mierda hoi inberko ez noiz bai. Bildurtu ditugu. Eta beldurtu dira, eta normala da, baina errealitateare hoi da, eta Hoi da. hori aldatzeko aigea gulanean. Eta gizonen aurpegi izaten da, ze aidia kontatzen hauek. Zertaz Osea, ez aidia. dira enteratzen edo, Bai. ez? Eta hor ikusten da oso nabarmen. Ez gea enteratzen, eta ez gea enterauko.
Edo enteratu nahi. Ojo, Nahi, bai, baina jarri, berda lekuan, askotan lekuan jarri arte zaila, izatea enteratzia ere bai gauzetaz. Bai, baina zeatikan, guriek ez dialako interesatek, batek ze esan zigun, kritika, bueno, inditugu zailo, arrera honata, ze esan zigun gizan bate mirari. Ze esan zigun. Ze esan zigun, ba. Ze esan zigun, ondo. Ze esan zigun, Hori eskakitia. Gure zeatako bat, lehenengo kritiketa bat. Ongi aitzaituk, baina emakume kontu gehiagi. Karo. Eta guria ba, bizka beti bigarre mailakoa bezala, Bai. Eta hemen aldarrikatzeko ere erabiliko deutarte hau, zure baimenakin, baimenakin o baimenak bengo deu, baina, bueno. A ver, kontua da, eske, bakitzen ze pasatzen den, gu bi bezala, bi humoregile, 5 urte, 300 plaza baino gehiago inda, Euskal Herri osotikan, telebistan eta podcast batekin, irratin kolaboratzen, eta oraindikan humoregileak konsideratzen dira bakarrik gizonezkoak. Gu zergea, zerbitzu sozialak bakarrik martxoan 8 edo azaruan eola deitzei gutena, aldarrikatzen dugu guk ere, gu ere, emakume gela, eta gu entzutea edozei jundaikela, gizonak ere, bai. Hala, bira, kriston zata zait horre, haren gatea zait. Ez que behotuiten naiz, eta hori, eta behotu inbiarra bilita honetan, bestela hemen ez da. Bestia gauza gaurra egiten. Mitina, eta zaite hemen, Bueno, baina bai, askotan gaina, jendeak pentsatzen du, ez? Bi emakume ikusten gaituzte kartelian, eta emakumentza da. Claro, bai, ez? Eta zalantzan ez dugu jartzen, ez? Gizon bat ikusten dugunean mundu guztia jundaikela. Baina guregan edo sortzen den gauzetakoa da, emakumeentzat dela, eta ez guk denentzat egiten dugun zerbait da, orduan. Oire, pixkanaka gu puskatzen saiatzen geha, eta nik uste, podcasta horretarako ere izango dela nik usten den mugarri bat. Zer podcasta igual, denok entzuteko gehiago errexago, telefonuan dakazu, eta nik uste eta adibidez, bestia da aurrez aurre egiten desuna, podcasta, pentsatu zuen podcasta noiz baita hain holtzetara eramatia, jendien aurre eramatia. Hori, zuzenekoak egitea. Idea, mandigutzu, Eta gero zuzenekotik, geho bitik bat, geho hori harrapatu eta podcasta sartu ere bai. Bai, hori poliki izango litzake, segu zuzenian, ikustezun bezala, ez dugu bihar gioi bat, badaukagu... Hori da, eta bapateko oso polita da. Bueno, badauko hortik, zirtolariak, garai batian ibiltzen zian baita, txiste kontalarik, eta, momentun sortzen danakin, ez da, hori da polita baita, eta guk hori badaukagu indargune hori. Biharra da. Asko gaina. Eta konplizidadia batez ere. Bai. Bueno, bikote, zemuzu azte. Nik era herri ondo, ez dakite. Ezin hobeto indituzu haue, benetan. Borobila esan du. A ver, borobila, zen eizu, ez que hola azte balima naiz, olite balima naiz. Hori da, gehiagin moitzen badeu igual... Piskat estutu ingo jod. Piskat estutu bestela. Enakin, ez que... Regitzia sartu berituta bestela, desein ingo dia. Vale, eta hori, tempura bat bezala da gau ja. Bai, gaxuak. Bueno. Whisky usaiaka, Ese mantragua, lasaion, vale. Bueno, hemen txebago atxirikitxaraka, gero inbiar deuna da. Ogila, xigortu pixkat, oiaskua prejitu eta maionesa martxan jarri. Bitartian beste erreportai bat ikustea. Ados, bikote? Ikusiko zuen, mendialdeko ogia maestun dao eta ingo igue ogi bat gari berezi batekin. Ancestrala, guazen bertara. Kaixo Joseba, eguerdion, zer moduz? Niñaki naiz eta gaur maestun gaude Arabako mendialdean eta mendialdeko ogia okindegia aurkeztuko dizuegu. Goazen barrura. Proiektu hau hasi zen, orain dela 10 urte gutxi gora bera, Nacho eta Ana Bartzelonatikan etorri ziren, eta, beraiek nahi zuten, etorri ingurune txiki batera, eta lurrarekin edo zerikusi zeukan gauzaren bat, eta hasi ziren ogiarekin, hemen ondoko herri batean, Aletxan, eta gero, nola pixkat hasi egin zen, ogiaren kontua eta hori, ziren, nazazetara, hemen onduan dagoela, ja lokal txiki bat hartu zuten, obradore txiki bat, baina bere asmoa betidanik izan zen, maestura etortzea. Eta maestun, orain dela 4 urte gutxi gora bera, etorri ziren, eta egin zuten obradore berria, okindegia, eta hause dana. Ni martxoan urte bete egingo dut, berez Gipuzkoarra naiz, baina ja esagutzen nuen proiektu hau entzun da, eta orain sare sozialekin eta Instagrametik, eta oso erakargarria egiten zitzaidan.
Orduan, enteratu nintzenean jendea behar zutela, galdetu nien, eta gero bare familiarekin hitz egiten, ona etortzeko, eta nahi genuen baita ere leku lasaiago batera etortzea, eta bueno, azkenean dana juntatu egin zen, eta apostu egin genuen, eta gustora gaude. Hemen egiten ditugu ogiak, ogi ezberdinak, egiten dugu garitxuriarekin, gero baita ere zekaleskoak, espeltakoak, aziekin, eta saiatzen gara, aldegun neurrian, Arabako baritateekin lan egitea. Gure ogia da ekologikoa, artisaua, eta hori da gure izaera. Azken aldian baita ere saiatzen ari gara boieria ere egiten, asteburuetan kruasanak, napolitanak, kukiak ere, kriston arrakasta dakatela, eta orain obradorera jungo gara, eta egingo dugu Sabandoko gorria ogi bat. Hemen bakarrik egiten dela, irina berezia eta hemengoa. Hemen dakagu osagaiak egiteko gure Sabandoko gorria ogia. Sabandoko gorria irina, amaorea, gatza eta ura. Behar dugun amaorea hartzen dugu, gehitzen dugu hemen irinan, gatza botatzen diogu, behar duguna, eta orain ja ura gehitzen dugu, eta hasten gara nahasten. Hau da Sabandoko gorria gari irina, nahiko irina berezia da, orain dela urte asko hemen Araban landatzen zana esan, baina gero produkzio industrialarekin hau galdu egin zen, eta ja ezan landatzen, eta hemengo batzu hori errekuperatu zuten. Horri esker orain, olako ogiak egin ditzazkegu, eta guretzako oso importantea da, ze hemengo garia da, gari ekologikoa, eta gu ere ezagutzen dugu garia landatzen duena, dakagula harreman nekazariekin, eta hori ere guretzako importantea da. Azken finean, sarea egitea da. Hemen, egin behar duguna da, gutxi amasatu, utzi fermentatzen, gero baitare forma eman, eta gutxi gehiago. Oia pres dakagu, eta orduan orain utziko dugu hola 2 ordu terdi 3 ordu fermentatzen. Hiru ordu pasa dira, eta begira nola dakagun masa, haizea daka barrutikan, dago suabe-suabea, horrek esan nahi du, fermentazioa oso ondo jun egin dela, da pixkat baita ere hori koipetsua, ze irina honek ezaugarri hori dauka germenaren gatik. Eta bueno, nik uste dut, primeran dagoela ja, hasteko banatzen eta forma ematen. Hemendikan 10 ogi aterako ditugu, pisatuko ditugu 600 gramotan, ze gero labean galtzen du ura, eta 500 gramotan geratzen da. Asteburuetan ere, saiatzen gara ogi beresi bat egiten, eta azken bolada honetan egiten ari gara gaztai ogila, fokatxak, desberdintasun pixkat egoteko. Orain ja, hau boleatu ditugu, egon dira 10-15 minutu pixkat deskantzatzeko, orain baneton emango diogu forma, eta gero ja, hotzera jungo dira, bilar arte. Gau osoa fermentatzen dute hotzean. Joseba, zu badakizu, okinontzat hau momentu oso polita dela, formatzearena. Hauek atzo egin genituen, egon dira ja atzotikan hotzean, eta ja prest daude labean sartzeko. Hemen dazkagu Sabandoko gorria ogiak, labetikan ateratak eta ana eta bilok, hemen geratzen gara, maestun, mendialdeko ogian okindegian, eta zuen zain gaude, hasike nire zutenean, badakizute, nun gauden. Bueno, aio, ondo izan! Haupa Iñaki eta haupa Ana. Hoi da hoi fundamentua, hoi da gauza txukunein duena, Bai, ni ogitzalia naiz gainea, eta fundamentuzko gari jakin. Eskerrik asko, horrela jarraitu, eta esan dakoa gugurian jarraitu behar deu. Bueno, hemen txe, behar deuna da, gaztatxo bola hauekin dituguna, gazta eta zuringokin, prejitu. Hemen dakat olilua berotzen. Hemen, behar deuna da, oliaskua prejitu. Eta oliaskua prejitzeko, behitu, hor dakau, ondutzen, goatzea altxatu zerrekin jarri deun. Azukriakin? Azukria. Eta legamia. Eta legamia, bale? Aurratu naiz, porque ja ataskauta zendeten, baina bueno. Ingo deuna da, pixkat iragatzi, porque azukrek eta behitu ura botatzen duen pixkat, eta hola jarriko dugu. Eta hemen, nola zua zizean, zuk bukatuko zua. Ingo zuna da, bertatik atea. Atea.
Eta hoin reboxatzia, normal. bueno. Bertatik pasa, Politia. irinetik pasa, gero? gero pasa, mejunje hau indeuna, Bai. hau goatzezea zer dakan, ez da? Esnia, Bai, whiskia, bai, bai. gaurringua, arrautza. Whiskia eta zuatzen nahi. Whiskia goatzezea, oso ondo. Bueno, bota bertara, eta prejituko dugu hemen, bale? Vale. Eta zuk maionesakin lagundu. Bueno. Zer gertatzen? Zenbat aliz moztu zaizu zuzenian Bai. hemen. Baten, Venga, venga. baino beti berreskuratu indeu. Bai. Hau Historiarako geldituko da dokumentu Venga, hau. zu bota arrautza osua. Vale. Limoia erditik moztu, eta txorrota txiki bat. Baratzuri aleba zuritu, eta Bai. bota erdila. Erdila. Eta gero, hemendik ingosuna da, betu. Lan asko. Zagit ja. informazio asko. Bueno, edo zer gauza berri Bai. galdetu. Hau etanak, berren dengoitu gore bai. Ah, oie, Hola, hola. erdi berde antzeateako zaigu, Vale, vale? vale. Eta gero botako jouna esan duguna Pitxin sesamua, bat, sesamo. pentzen bat aparte, vale? Vale, aurrera Eta bai. beste pitxin bat hau birrindu gabe ni guain moztuko etela, Vale, vale? vale. Bueno, nahiko lan Eta jarri gero zuen. trukua zer da orduan, dana hortu, eta Bertan behian euki, beran sartu, eta ez moitu. Eta ez moitu. Gero pixkanaka, ju moitzen. Olioa eta gatza, ebai behar dezu, bai edo bai. Vale? Zema bota berdet, olillo. Bota arrautza guztia, venga, ni jungo naiz pauso. Venga, zeia Bota arrautza guztia. Ni hemen. Hala, arrautza, bai, Juan. Oso ikan. Venga. Limoi erdila eta baratzuri ale erdi bat. Bai. Vale, Bai, horrekin bai. hasi. Hau, Usurbilgo artxibo historikoa. Epa, Kontuz, hau. Bakite, Idea. bakite. Ona, eta ningotena da, ogi hauek xigortu, bi aldetatikan, ba preste ukitzeko, gero, ogi tartekoan montatzeko. Bueno, txorrota eder bat bota jot. Vale, oso ondo, nahiko. Bai, hola, Vale, venga. guain baratzuri ja. Venga. Ale bat zuritu, eta txikila balin bada osoa bota, eta handila balin bada erdila bota. Vale? Bai. Bueno, eta zintu guten dia. Haundila eta txikila, claro, eske etxe bakoitzan desberdin Bai, da. Haundilla eta txikilla, haundilla eta txikilla. Bueno, Claro, Tartekua. Zutzako da txikilla, vale? Bueno, eta zuen podcasta. Bueno, podcasta ez dakit, jakiten da? Podcasta esan, podcasta erraxagoa da. Podcasta, venga, bai, Erraxagoa bestela da. negazki izaten dut, orduan. Bai, gainera. Adibidez, bakizu esen jende motak ikusten duen, o gaztiak ikusten duen, helduak ikusten Bueno, duen, entzun iteu, datu hori bakazu, bueno, entzun, Bai, hori da. barkatu. Baino, bai, a ver, gure bueltako jendia, Bai. zan nahi Vale. dut. Bai. Oaingoz jaso deuna, ez da? Ez dut uste olak, Bai, hor ez kriston, ama usturteko zeak gaztiak ikusiko duten. Ez daki, baina jasotzen dezue feedback hori badakizu Bai. ese, bai, ez da? Bai, bai. Vale. Claro, gertatzen da mirarita bilo gehila da, ba, jende asko esatze deula baita ere, Bai. eta, bueno, lehendik ezagutzen gaituztenek baita ere, edo luze edo motzen edo bakarrizketetan ezagutzen gaituztenek, baino nik usan dut pixka bat, denetatik entzuten aidala jendia, ez da? Nuke esango gazte-gaztek, Hoi da. baino, bueno, Ze gazteak- heldu gazteak. Bai, gaztiak entzuna izateu gaztia. Hori Behaien da, adakaren, hori da, ezta? eta guia senyora Eta gu, gehalde bai. horretatik, orduan ba. Gaztiak Noi gea, zenmiakin baino- asko gertatze. Claro, Egia esan, claro. zenmia zenekin, nik esaten. Claro. Gurekin, guazen zoze jostagarri Claro, egitea, eta claro. bi ordu eta aspertu iten. Claro, dira. claro. Umiakin jolastu. Hoi da, ondo Eta nahi. umiak ondo pasatzeko umiakin. Joseba, hau, Gero eta erdile berdo. hau, erdile hau. Ondo, Bai, ondo, ezta? ondo, bai, nahiko. Vale, horren iritsi naiz, eh? Vale, guain, gatza bota, hola, bildurri gabe. Trap, Venga, hau zer berri da, zato. kalabaza? Bai. Bai, kalabaza Vale. bat, da. Hola, ra, Vale. ra, ra. Beste pixkat. Bai, nola olio Zuek, desentera gongo. sukaldari egiten zue, bota Olio pixka pixkat. baina, a ver, Zu pixka arginak zenbat. asko ikustezu. Zer da, zer da, Beti dana izateko bizitan. familiti dator. Bai, txorrota da txiki bat, arra, venga. Pixka bat botako Pixka dugu botota, da, erdile Bota esaten. pulamentua. Bueno, eta ber, olioak pixka zeatuta no, eh? Bota A olioa, ver. gehiago, Venga. gehiago, Venga. gehiago, Hau dago. gehiago, nahiko. Vale. Vale, guain, birringailu barrun sartu. Birringailua sartuko dugu, Bai, eta hortxe euki, bea Hola, jungo orduan sartuko harrapatzen. eta hortxe, Bai. tak. Eta bea jungo harrapatzen. Ez muitu, eh? Ez mutu, eh? Goiko botoia, ez da? Bai. Hau historikoa da, kontuz. Venga, eman egurra. Ez da, da. Osondo zoaz. Bai, hombre, Ezin hau hobe. gaizkite malimeldea, ba, ez dakit. Mostu da ja, ez. Ondo dijoala, A ver, ondo esan dijoala. behar nun, nere zea, nere Guain izena... hartu baino, hola. Pixkat, ez da? Pixkat, hola, Hola, sartuta. Hola. Hori, eta berriro. Eta berriro. Zer da, meneua pixka Meneo baino, hola, Hola, oso da. xoabia, maitasun askokin, maitasun Zu askokin. dakizun bezala, idoia. Ni ikerakin nahi naiz, baina, bueno, banua. Ikara kendu inbiar da. Venga, maitasuna emango jo, venga, Hori da. baikua maitasuna. Hemen, beste aldetik anegurin pixkat emango jo, Ez que tipulina hor ez dakit, ba. Bueno, zula ze, guain behitu, gelditu, Bai. altza, tipulinak harrapatu, Vale, eta barron da, sartu barron berriro, sartu, venga. eta eman beste meneo Vale. bat. Oso ondo dijoa benetan, Hau Bueno. hemen txedaka, Oitare izango jesu baino, vale. Ez, mosten bada mostuite, hor garbi guztiak. Garbi guztiak. Zagit ba, A ber, behitu, Zagit ba, Eta guain, zuk ez geldiu ematen, Bai. Guain ja,
Inberda suabe. Paixkat, hola. Arrapatzen jun. Vale. Da. Inda da, oia. Betu. Bueno. Venga. Beharra indeu gaurkoa. Lehenengo maionesa, venga. Hori da. Eta horre ingo jozuna da. Benetan ez zenula sekulain maionesa bat? Ez. Honea, itxoindet, honega etorri arte, Zezo. lehenengo aiteko. Hau nik doizek telebistan ingo Bukatu ez. zaitu hori. Nik ez etorra, hombre. Vale, geldiu, Ez moztu pentsa- ingo geldiu. Vale, ja. Ya está. Ez pentsa lehenengo aldi guztik telebistan iten ditutenik, Vale, Baina, guain hartu mingaina. mingaina hartzen dut. Hau aurrenak endungo dugu. Berdeu. Eta guain ja, garbitu eta bertan utzi, eta listo. Hori da, beste gauzak ere organikoa gota, pizka txukundu. Bai, txukundin berde, hortan Txukun hobeto eta dut, garbi, hoi beti, ez da? Bai, ni pixka, hor fallua, Bai? Bai, hori guain ingoet. Oi, Bueno. telebistan ingo zu. Eta ingo deuna da, guain horiek hemen prejitu, tempuran. Dana batea botal Zoin, dituzu. Bai. Artista utzazea zure. Bai, oida. Ea reindeu gaukoan. Pentsatuet, igual pixkanak ere imposible, no? Baina, Bueno, ingo zein zuna da, dezutara ora, bota zaik. bai, a tope. ez que oinazkoa Guain ingo ez da, deuna da, oinazkoa beitu, oso guain ikan pungo erre. zea horrela botatzen, pusketatxuak, bale? Venga, bota horrea, pusketatxuak. Kontu Eta zer, utziko dugu inda. Gero jarriko dugu platertxo bat, eta bertan ateako ditugu, behin prejituta daudenian. Zei txura ole askorrek, ea reindezu. Ikierri, ja. Ikiarri, Behin ja. hasita, Behin hasita, gora etorriko geha, ez da? Bai, hoxe. Hemen bietza eta zea sartzia gaizki, ez da? A ber, daztatu nahi aldezu. Bai, hola, baki kutsari jakin inberdala eta hola, Boiara txiki bat, dastatu, aber puntxuan da Bai, hon, pixka. igual gatza, osoxo, nola gatu zaigun. Zendikan hartuko etola. Orguen botako jo, hau Eh? txikituta, eta sesamo pizka. Ikiarri ona. Ikiarri ona? Bueno, Buah. aurreneko izateko, ezin dezuelako probatu Oida. dut, ikaragarri jata zait. Ikustea, Oso ona mirari, ez ez itxura, zurrik esaten, Vale, hori Mira. hogilan emateko da, Ni konzentratuta, Bueno, no? bai, Ja, nahiko lan bakat hemen oso motetela. Kasuela mat. Goxua do. Eh? Hemen gutxi espero, Goxua baino goxuo. Vale, oi asko, buelta man, Bai, asko rei, Vale, hartu goin bi hauek, hori utzi hor. Lan asko josea Eta hoi buelta man, Bai, beitu. a ver, hau garbitu. Venga, moreno jarriko jata. Venga, hartu, buelta man. Itxurona da horrek. Itxura daka horrek ezin hobia oi asko horrek. Gainea ikusiko zu, gainea kanpotian tempura bat bezala daka. Bai. Whisky eta guzti, eta gero barruan oi askoa xamurra. Ekarri nazu hau, hau garbitzea. Eta hemen bota berdiot. Sesamua, Espumadera bat hauek ateatzeko ere. A ver, trapu ere. oso ondo aizea, oso ondo aizea. Gaina da, hola, Tori, urreko fumadera, itxoen pixade Erreta. platertxo bat berko dugu, Hoi da, ezta? Bai. Lan asko. Ia, bagoaz txerrek itxarraka lasai. Claro, hemen ituta dezu. gaudenia, misto Venga, bat bota. itera, claro, hau ja pixka lan gehiago da. Claro. Ja, misto hau da hiru, bat mutila eta gaina zukaldatu berri. Hau dekau. Arra, itxurona da horrek, Itxura, beitu, zeo asko berezin deun, Bai. Hoi bai dikatela nigo guare bai dastatzeko. Arze musatea zeigun, Bain hemen. sesamoa izta, aizea... Hori da, sesamua eta pixkare bai pusketa batzu topatzeko sartu diotena da, hori da. Ez, Hori auran sartu duzu, ezta? bai. Vale. Aigila, bida, hartutan egon, ikustezu, karo. Ez que hau Hori, profesional, hauxe. ez que nabari da, hemen. Zango dute, hau den hau. Ezin hobe, ezin Venga, hobe. bai. Venga, gazta hau falta zaigure bai. Bueno, hori paretik enduko eta hau dana. Venga. Vale, bagoaz. Ostua da oso azkarra, honi naiz oso motela. Baina- Ez, erki zaizea, erki Vale. zaizea. Beitu, hemen inbiar deuna Ondo da, ja, dau, montaia Bai. egiten jun. Montaia egiteko, ja dana prest dakau. Ogila, xiortuta. Ai. Barruko jaskua prestatuta. Gio dakau luzokerrak moztuta, gaztare martxan dakau, oso ondo goaz. Gazta, zesam, olioak oso bero emerko du ez da? Bai, erdibidia, baino bai, berua, bestela dana urtu itea eta dana Claro, desein itea. desein ingo Bai, da, bai, vale. oso ondo dago. Baino, erkin dituzu bolatxoak, izan dizu pizka gehiago iztututa, raka, ezin hobe. Izanekoa naiz, gero... Bai, ikustea. Venga, eman nazu maionesa, Bai, ogile hori. ematen hasiko naiz. Bai? Hau ez tezu, hauan Ez sartu, te txupatu ez, Vale. miazkatu ez dezerrein, Beitu, hau zein dan txapela, hau da txapela bat, Bai? eta hau oinarria. Eta hau beste oinarria, eta hemen beste txapela. Venga, ingo deuna da. Maionesa, bildurri gabe, harra dauta esan duzu, ezta? harra. Venga, hau bi aldetan jarriko jo. Bueno, eta hurrengo podcastea. Podcast. Ja, a ber, hain nahi sartzen, Zein eraman berdezu, zein nahiko zenuten eraman hola personaje bat hola. Bai. Ezakit. Adibidez, zu Hoi da. Bai. konbidatzen zaitu Bai. ofizialki, Vale. bigarrengo denboraldira edo... Mekanika esan dezue, no? Bueno, hoi Mekanika. aldatuko dugu. Bueno, Hori ja aldatuko zuen, Osea, ezta? ja ez zen pentsatzen horren buruz galdetuko izu. Gero guain hemendikan pentsatzen dugu zina, ze esango eten da. Hoi Ez, da. ez.
Bat, baina nik adibidez politiko bat eramango nuke. Bai, Eta are Bakizu, gehiago. politikan ez dago, gauza politikan, Ez, eske umorea eta hori nik benetan esaten dizut eta gustatuko litzaiake, adibidez, Urkullu, elkarrizketatzea modu xelebre batian. Bai, Eta bera ere pixka joku hortan eta sartzia. Ez dakit, izango litzatekik beste ikuspegi bat. Beste ipuntx bat Ba, ematea. bere lanagatik, bere izanagatik, ezezkoa esango lukela, ez da, baino... Bereagatik igual ez du nahi izan beste batzungatik, ez da? Baita, Bereagatik seguru, bai. Claro, laguntzaileek eta esango jetez jun, zure irudia, eta hori dana, ez da? Baina, Claro. nik gustora gomidatuko Baina nuke. iko da ikusten eta esango, nintzak, Bueno, ba hori izango litzateke ikaragarria. Bai. Orduan, adibidez, eta zu mirari zein emango A ber, zenuke? bota, Ba, guain mirari. ezagik. Nik guain Zu hain zaude Beitu ze bolatxo dituzun, Mira ze politiak ditu dian. Oh, bai. Ai, ama. Bueno, azkenian, ontak hori balioko eta, mira. Ezin hobia egin dugu. Bueno, ingo deuna da. Gaurko saioa bukatu zaigu. Guain Urkullu esan dezue, baina bueno, beste bat hola. Zer, A ber, zuk zein karriko zenuke? Ana Goitia. Ana Goitia. Ana Goitia. Bai, baita ere. Ona. Gero nik... Txerate makalak, Eta kirolarin bat baita ere. Bai? Bai. Baina modaz patazten nahi da kirolaia. Ba, igual du, igual Ez, zai, txantxa. modaz beti, Agirretxe izango jo, Agirretxe, usumikoa dara beti. Agirretxe, ona. Adibidez, o Baina pelotarin hor- bat, edo, Bai. ez dakit ba. Agirretxekin Imanol gertatzen jauna. zaiguna da, usurbilen ikusten gatunean elkarrekin, pixkat urrutira juten da. Bai, Bai, bakilako enbajadan bat ingo joula da. Ze beti esego, Imanol, ez dakize, beti esate jogu, eta bai, esate jogu, bai, baina urrutitik, orduan. Bai. Bueno, itxura? Beitu zein deun, Bai, Beitu zein aizu, deun, esan bikote. behar Gaztatxo bolak, eundoko gitartekua, oiazko berezi batekin, Bai. eta Ja, hoi ikututa- zuenakin da daude, ni neri guain prestatuko. hoi izan da, egun bi gara bakarrik bitartean, zeudela. Nahi nun zuen mingainakin gelditzia, ja. Hoxe nahi nun, da, ja, uste honekin lortuko etela. Bai, seguro. Eman bostekua. Eskerrik Bueno, asko, eskerrik asko, etortzegatik, eta jarraitu Bueno. goxatzen, eta harpa jotzen. Hoi da. Aio launak, bihar arte. Agur.